Gaur, ipuin eder bat kontatu didate, eta nik ere, halaxe kontatuko dizuet. Goxo. Bazen behin, Txikilandia izeneko herrian, Stop, txirri! Hire ipuinek alergia ematen ziatek. Eta txiribitoni, gerranuak ateratzen zaizkiok! Ez egin kasu kaiku hauei, ez kasurik egin ipuina oso ederra da. Begira, berriz ere kontatuko dizuet, goxo. Bazen behin Txikilandia izeneko herrian, Stop, txirri! Sufritzen ari gaituk, ide ipuin luze aspergarriegin. Ezin dut. Morala galtzen ari naiz, ni hauekin. Begira, txalo zaparrada bat ematen badidazue, nik uste dut errekuperatu egingo naizela. Mesede. Gehiago. Handiago. Eskerrik asko. Unkitu egin hauzue. Horregatik, ipuinaren 3. kapitulua goxo. Bazen behin Txikilandia izeneko herrian, nahikoa da. Akabo! Bukatu da dena. Ez duzue gehiago nire ahots estiaz gozatuko. Ez dizkizuet gehiago sutondoan historio harrigarririk kontatuko. Akabo! Agur eta ohore! Txirri antzezle bikainari! Iopi! Jope, txiribiton, agospatu beharra zagok, Bizkor, ekarritzak txanoak eta bainu jantziak. Bizpa bolio, nola jango gaitu mendik tontorrera bainu jantziarekin. Uretara joango gaituk, uretara! goraztindu. Ahoa ondo itxita. Primera
natorre. Ara, oraintxe bertan katu txikitxo bat aurkitu dut eta orain lo dago gaixua. Aizue, hain da polita benetan, Zuei galdera bat, gustatzea zaizkizu animaliak? Gustatzen zaizkizue? Ba, niri ere, bai. Ara, tximeletak, tximuak, hartz txingurri jaleak, aizue, animaliak gure adiskideak dira, Kontxo Pepetxo, baina zertan ari zara? Irungo alardea aspaldi bukatu zen. Uso pasan. Usoak akabatzen? Eta, punteri hona daukazu? Bufalo bil txiki uzten dut nik. Ez dut tiro bat utxe egiten. Beitu, eguzkiari emateko kapa sentitzen naiz nik. Eguzki aurrean jartzen badia. Erno, Pepillo! Elefantea gazean! Begira, horror! Eiztatua. Ara, babuino arpegia gelditu zaizue, bufalo bil. Ikusi beharko dugu ze horpegi gelditzen zaizun zuri, dozena bat perdigo ipurdian sartuta. Pikutara, pintxo, zapi txuria eta antzeko txorradak. Gora rock and rolla eta gora heavy metal astuna! Aizue, entzun ezazue, herri honetako alkateak bidali digun mesua! Bistan da, herri honetan punta-puntako teknologia erabiltzen duzuela, Txirri txiribiton eta batez ere mirri txikia. Eskerrik asko gure herria bisitatzeagatik. Ez horregatik, Egia da, mirri merezi duzuena baino desente gehiago dela. Baina ez zait inporta, eskursabala baina! Gaurko egunaren oroigarri, plaza nagusian zuen estatua jartzea pentsatu dugu. Estatua ekuestrea! Badakit, txirri astoa izango da. Eta ni zalduna! Hasta gorotza. Oso pobreak gara, eta bakarrik zuetako baten estatua egin dezakegu. Aukeratu modeloa! Argizagok, monumento itzela egin nahi zidatek. Agian bai, baina baizpa ere bozketa demokratikoa erabiliko dugu. Ea, mirri eta txiribiton. Jaso eskua txirriren alde zaudetenok. Eta orain, altz eskua mirri prezioso eta moñoñoaren aldegoek.
putza, berdinketa. Uste dut, demokrata izaten hasi beharko dudala. Demokrata populista! Txiribiton, botua aldatzeko ordua iritsi duk. Tira, berdinketa hau desekin beharra dago. Beraz. Altxa eskua txirriren alde zaudetenok. Eta orain da, botu inteligentearen ordua! Altxa eskua Mirriren aldegoe! Txiribiton, erositago bagolio, sobornatuta! Txiribiton! Eskerrik asko, eta bosketa garbi eta eredugarri honen ostean, denok konturatu zarete, garbi, erraz, irabazi dudala, ez da? Kategoriako estatua ingo diatea izue. Naizen bezalateroko naute seguru, Altua, liraña, guapoa, moñoña, precioso, sendo, indartua. Ona hemen plaza nagusian jarri behar duten estatua. Berdin atera zara, Mirri. Fotokopiatuta. Tximiñonek ez zauka batean zinirekin, Ire aitzona ematen di, Pepitxo! Mirri, estatua oso nahuen motel. Errealitatea baino itxusia, aiz itxusiagoa, tximiñ hori baino. Barkatu. Tira, utzi purrustadak beste bateterako, orain kantatzeko ordua eta alaixa egindurik, erlojuak. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Goiz txintan lopetean, niko xonakoenean, esnatu nau txirriñak, gordena esmantapean. Ring, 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 ring. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Eguzki erlojua etxaurreko paretan, lainorik ez badago, isilik lan eta lan. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Esku muturrean dut erloju modernoa, alarmak jotzen badu, laizter etxera noa. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Ordu bata, ordu biak, ordu eroko zita, kukua egatzen da, bere abia utzita. Kuku, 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 kuku. Erloju adin, egon naita egon ezin, tik-tak, din-don, kuku. Erloju altuena da elizorrekoa, Horratz luzeak eta zenbaki handikoa.
erloju harinari, egon nahi ta egon ezin, tik-tak, ding-dong, kuku. Txiribuetaka ederki pasatuko dugu, baina horretarako, Pepito, dena prestauki behar dugu. Pues bai. Dena presteuki behar dugu. Dena presteuki behar dugu! Ara. Ez bana iztijuka ibiltzen hemen, ez du ezerk funtzionatzen. Tira. Ai, Felipe doktorea, listo. Ederki, oparia banatzen az gaitezke, eta horretarako jolaskide bat behar dugu. Jaba, zozketa egin dezagun. Mordoa dago, mordoa. Azepila, jaba lagunok, bat bakarrik aukeratuko dugu, Jaba. Isiltasuna mesedez. Itziar Elizalde! Biatu dagoen Itziar! Mentxe dator, hau Itziar! Hau Itziar, itxitza bide luze baten ondoren itxitza, arratsaldeon! Arratsaldeon, zen moduz, ondo? Bai. Ondo. Itziar, nondik antzatoz? Barañainetik, ederki. Ondo, eta ezitzen zarenean, eta zure gurasoak bezala zarenean, zertan egingo duzu lanzuk? Enfermera erizaina! Ze ondo! Ez da bat ere gaizki, animalia zaintzeko, aizu Itziar, galdera bat, norbait agurtu nahi alduzu? Ez? Sikira zure ama edo? Vale. Bai, ederki, muixo handi bialtzen diogu, eta beraz, jolasean az gaitezke? Bai, hori da orain, katxiruloak ipintzeko garaia da! Jaba! Jesus, kostatzaigu, Bai, ederki nekatu behar. Arna sartuko dugu, eta Itziar, ohartxo bat, bai? Ikuste dituzu, 8 katxirulo dituzu, eta 6 opari ikaragarria dute, ederra mundiala. Eta 2 opari traketxa. Bai, baina lasai, bi horiek etzaizkitu tokatuko, ezatea ez sorgina, ez kakusai, bai? 6 ona dituzuta, ederki bai Itziar. Ez zaiola tokatuko, Pepillo, hartu ruleta, Itziar. Hartu bezen eta eman ruletari. Eskerrak, Itziar, ze pentsatzen zu opari ona ala txarra izango dela? Ona, ez da? Barrazoi da, kasuak ez tokatu zaizun? Txirrinda zoragarria! Txirrinda! Bueno! Aran eskazer norako txirrinda tokatu zaizun. Mira, Itziar, zorionak, Ibiltzea joango gea? Bale, ederki bagera arte, bantxe esplikatuko izun nola funtzionatzen. Bai, erla? Hau da hau gozamena. Inguru hauetan ez dira berriro toto pintotxo, txulufrina eta antzeko lerdokeriak entzungo. Gora rock'n'rolla eta gora heavy metal astuna!
Txiribiton! Begira nolako litxarria mordoa erosi dugun! Barra libre! Japa! Tripako minak? Tripako minakago litxarreriaren nazioarteko egunean? Gizajoa! Guretzako mesede, Gehiago jango dugu, Txiribitoni esker, Eraso! Barkatu Txiribiton, baina berandu iritsi haiz. Dana janditiat. Super berandu Txiribiton. Bien hola dagoen, iriantzela potolo egin da. Ara, ez egin negar, 3.000 kaloriako otarra erosi izu, dena zuretzako. Kutsi. Txiribiton! Nazioarteko urdaiazpikoaren eguna ospatuko dugu elkarrekin, Edo nahi baduke litxarreria festa pribatua, partikularra, Ietan biok mano, Bai, Txiribiton, nik zainduko ditut otarra, Ara, bi xomurra hauek ez dute usainik ere hartuko. Bai, Txiribiton, opari ederra egin diate. Baina tripa barrena, kutsatuta daukak, ustelduta. Bai, motel, bai. Egundoko puzkerra botaduk eta kontaminatu dik geltoki guztia. Pakidermoaren kutsadura. Kutsadura edonon eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Aizu ama, kotxeak ejario, arriskutsu izan liteke begiratzen ez bazaio, beti puntuan izan alako menitelako, hobe izango da eta denon osasunerako. Aizu aita, utikan zaratari, motorraren zalapartak mesederik ez inori, txergatik bizi behar ostartean erotuta, zaila gaitexen deno konponbidea baduta. Kutsadura edonon eraskotakoa dago eta erremediatu ezean gero eta hundiago. Laguntzerakoaz egin deio solarria zikinkeriari basta hau da itogarria. Paper zarrak berriz erabiltzeko, jasontzi urdinetan egurrik ez da beharko, zaborrak alde batera eta beirak aparte jaso, badaukagu zer egina hobetzeko pausoz pauso. Eta kabo, aipila pozointxuak, naturari dakarz
kutsadura edo non. Eraskotakoa dago eta remediatu ezean gero eta handiago. Laguntzerakoaz egin dei oso larria, zikinkeriari basta, hau da itogarria. Jolasean txiri bueltaka baino horretarako dena prestuki behar dugu, Pepillo? Bai, nagusi, hau da ziginkeri pila, eta non dago gure ruleta? Ara! Mentxe dator! Hementxe, listo! Hortxe, ederki. Ederki ba, katxiruak beren lekuetan daude, eta orain zozketa egitea besterik etzaigu falta, ia ba? Lehiakide mordo! Haze hautagai mordoa, ene! Hor izan gote da! Aurra asko zadete gaur hemen, Ia ba, zeine jokatuko duen gaur. Bigarren jolaskidea. Isiltasuna mesedez. Izan Lekunberri! Nun dago izan? Iepa, erori gabe motel! Ara, ia bidian, gelditu ze izan. Ze mo zaude? Ondo, nungoa ze izan? Ansoainean. Ederki. Oso ondo. Eta, karameloa gustatzen azaizkizu goxokiak, bai? Bat hori bi hementxe mutiko, ondo? Bai, baleak izutze egiten. Bai. Eskerrak. Izan karameloak geroako gorde, orain jolasen hasi behar dugu, baino hasi baino lehenago norbait agurtu nahi alduzu. Zein? Esa, norbait. Inorrez, eta zure lagunak adibidez? Bai, ala, ederki, hortxe daude, agur! Txalo, ondi ba! Txaloa, mesedez! Hori da! Ondi ba, agurtuta geratzen dira, eta orain, jolasean azgaitezke, ia ba! Etorri nerekin izan, eta badakizu, erruletari eman behar diozu, baina lehenengo entzun Maitane Handiaren hitzak. Gauzatxo bat, badakizu gure jolasak trampa daukala, ezta? Bi tokatzen balin badira, opari txarra daukate, hau da, kakusai eta sorgina baino lasai izan, Baina beste sei ona diata. ikaragarriak. Bai, beraz, konzentratu, Seguro sorteak azula. Seguro gustatuko zaizula. Kirola egitea gustatzen zaizu? Futbolean jokatzea gustatzen zaizu? Bai, ederki ze, baloi hau zuretzako da! Baloia! Ara, ze baloi puskaizu! Futbolista izateko, gustatu zaizu? Bai, a ber, begiratu ara, gustatu altzaizu? Bai, errealeko izaten bukatuko duzu izan. Eskerrik asko zuei, agur! Agur! Musika triste bat ere lehertu. Lehen, gaztean nintzenean, erraza puzten dituen farola itxusiak. Honela, ikimilikili. Aha! Musika! Orain bai, orain betiko grazianita izango naiz. Kentokian kanpora ipiniko dut. Dimbi-damba, dimbi-bun! Itxusiko dira! Gora grazianita! Gora zumarra gozien da gora!
Pumba! Ze es? A ver, oh! Eccola! Venga! Pumba! Ze es? Ai! Oh! Vai! Eccola! Ada, Pumba! Ah! Ah! Monte Carloko kasinoa, aizue! Txirri, ekatzak euro bat, aberastu egingo gaituk. Ez. Euro erdi bat? Ez eta ez. Sentimo xistrin batzuk? Ez eta ez. Gu ez gaituk ludopatak,
Iagian etxe, bani sekulako psikopata nao. Txibiton, enpresa berria sortu behar diago. Ze enpresa? Mirri, Txiribiton eta Mirri, elkarte anonimoa. Ni lehendakaria izango nauk. Eta hi, sozio kapitalista. Bizkor, baskide kuota. Belas, horrela etzauk ibiltzerik, basakiat. Urralburu teknika erabiliko diego zuzenean, Lapurreta zuzena! Iru, amaika, amalau. Kaka. Lau, amabi, orain seguru, eta bost. Listo. Kaka terdi. Ya. Amalau, amairu, amai. Kaka xarra. Sésamo, ireki. Kasinoa gure antzera xagok, bankarrotan. Quieto parau, Txiribiton. Txampon hau da gure aukera bakarra. Ara, pingüino bat! Hago isilik, Mirri, hago isilik, mesedez. Aiza nabari da, gizon dotore eta elegantea dela. Nire antzera lepoko txoriñoa darama, Jalon, zenfanz patati, txerri, morri eta txoropoton, zer egin nahi duzu zuen altxor nazka eder hauekin? Esango dizut, nik nire aurrezki kutxan sartuko dut, eta jubilatzen naizenean, Benidorra egingo dut bidai zoragarri bat! Nik, nire altxorra, badakit, irla galdu batean, pirata xarren antzera, gorde egingo dut, lurperatu egingo dut. Ez. Hori eiteko mapa bat egin beharko nuke, eta seguro mapa ere galduko nukela. Badakit, nire altxorra gastatu egingo dut, eta Txiribitonen altxorra lurperatu egingo dut, Zuk lepon de txispon, kasino batetan gaude, eta hemen logikoena digua bertan gastatzea da. Kontxo, kasu egingo dizu. Ze arraio, ni bezain dotore eta txoriñoa daraman adiskide batek ezin du nahastuta egon. Iso, rien ne va plus! Korri alabetz, egin apustu! Jo, komplikatua da hau,
Beltza, Mirri eta Txiribiton, baina... Tira. Demokrata konbentzitu bat naizenez, kasu egingo dizue. Beltza! Ederki! Gorri! Oh la la! Lastima! Altxorri gabe geratu zara! Kutsazain automatikoa ematen duk. Zelabi, txikitajo, zure txanda! Galtzaile kompletoaren itxuga daukazu. Bingo! Bimbo! Orduan Txiribitonek ogitartakoa nahiko du. Bimbo, txorizoa eta bimbo. Zenbaki bat aukeratu behar duzu, monsieur. Jalons! Zazpi eta zazpi aukeratu behar daukatu egin artean. Kopela zezaila, Arriskatu, Mirri, arriskatu. Esantzak zortzi. Sakre pleu! Ixo, erabaki dezala txikitajoak. Zue frakasatu bat zuzar ere, Horrelakoetan begi xorrotza behar da, Zazpi! Zortzi! Kasualite geratu zara altxorrik gabe! Postetxeko buzoia ematen du. Txiribiton, zuk makina honekin egingo duzu apustu. Zato! Ederki, prest zaude? Iaba! Opa! Eskerrik asko! Hemen esertzeko? Ze ondo! Ederkinago? Zondo! Ederkinago, guapo nago, ezta? Txiribiton, teknika zikinoso xamarra erabili duk, baina izugarri eraginkorra, Beintza Txiribistonen altxorra salbatzea lortu dugu. Zer egingo diago eren Txiribiton? Ire altxorra basurde hauekin konpartitu nahi duk? Ibabu kompletoa ez, Baina bihotzona daukak horregatik atxok adizkidea. Ze arraio, Txiribitonena da altxorra eta berak banatzea nahi badu, ekin bolo-boloari! Arrakuia! Alta borru! Tira bizkidea! Oixe! Epa! Ospatu zaila festa! Bueno, tira lagunok! Lastima, baina bukatu dira gaurko abenturak. Orain beste plaza batean gozatuko dituzte gure kalentura! Bai jauna, izue gaur ere, kokolokeria galantak egin ditu gure Pepillo, astoldoak, txalo beretzako! Eskerrik asko! Eta ikusi duzue, beti bezain txintxo eta pitintxo, gure maitane segurora! Mila esker, Nafarroa, eskerrik asko benetan! Aizu, baino gauza bat, gure iratxoak ere, iratxo bihurriek ederki egin dute, eurek ere txalo berezi dute, bertze ditu! Dotore! Eta izue, agur esan nahi
nahi dizuete baitare, gure kirikino dantzariak eta elefante dotoreak, beraz, txalotu ditzago! Bai noski, haupa! Ederki, elefantea! Aizue, lehoiari zoologikora joateko ordua heldu zaioe. Eta xaguak ere morokatuaren aurrean korrika desente egin beharko du. Hemen txeitu, txaloak eurentzako! Iepa, iepa deno atera! Berki pasatu dugu, Tira. Ze gauza raroa. Betiko itxulapikoak falta dira. Enau harritzen egun batean, 3 funambulista horiek geltokian aztuta uzten baditut. Pepito, jo txiribitua ara zure deia entzun orduko. Hemen txegongo dira txirri, mirri eta txiribiton! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Txalo, pintxalo, txalo, pintxalo, katutxo mispila gainean dago. Badago, bego badago, txapata ber